Zertarako guztia, etorkizuna eraiki nahi dugulako. Eta gainera etorkizuna eraiki nahi dugu, herritarroi agotxa emanda, parte hartuz, herritarrok elementu aktiboak izan da, etorkizuneko Euskal Herria era demokratikoan sendotuz eta aurrera begira jarriz. Ekainak 7 lurralde, herri bakar bat, eta 7 arrazoi eman dizkizuet ekainaren 7an Bilbon egoteko. Beraz, ekainaren 7an denok Bilbora. Eskerrik asko.